Bai, arratsaldeon, 5 minutu utzi ditugu, ez 100 urte. Demagun 100 urte barru etortzen dela norbait, ez dakigu zer aurkituko duen, eta hori izango da agian gaur hemengo eztabaida gaietako bat. Badakiguna da, 5 minutu horiek pasata zer aurkituko dugun. Arratsaldeon eta eskerrik asko denei etortzeagatik, jakingo duzuenez eta ikusiko zenutenez, Donostia 2016ko programaren baitan garatutako proiektu baten emaitza da hau. 2016 urtea bukatu zen, baina 2016a ez da bukatu. Bai? Programa horren baitan proiektu batek Karta Zuriak izena zuen. Eta Karta Zurien proiektua aski ezaguna da frankofonian, bai? Frantsesa hitz egiten duten lurraldeetan, horietan aukera ematen zaio ibilbide oparua duen artista bati, berak bere burutazio izan daiteken proiektu bat garatu dezan dela espazio batean, dela denbora jakin batean edota hiri batean. Kasu honetan guk 3 karta zuri edo Donostia 2016 3 karta zuri eskaini zituen edo proposatu zituen Esther Ferrer, Jone San Martin eta Angel Lertxundi sortzailei, 3 aski ezagunak, bakoitzak bere disiplinan ibilbide luzea egindakoak. Hortik aurrera, zehaztu zitzaien bakarra izan zen, epe jakin batean, baldintza jakin batzuetan, proiektu bat proposatela eta Donostia 2016 baliabideak jarriko zituela, hori hala gertatzen. Angeli berehala eskaini genion eta esango nuke baiezkoa ez zala oso berandu etorri, bai ordea baiezkoarenekin etorri beharreko ideia. Hau da, ze proiektu, ze gogoeta, ze ekintza, ze erronka azken batean proposatu behar zuen. Dakizuenez, edo jakingo duzuenez, bere proiektua izan zen demagun 100 urte barru esaldi horren atzean dagoen ideia batena. Hizkuntza txikiek, eremurriko hizkuntzek, etorkizuna hain bermatua ez dutenek, etorkizunean zer izango diren jakin gabe gaur eguna nola bizi duten, edota ez dut nik esplikatuko beraiek, asko hobeto azalduko dutelako hori guztia. Bai ordea, Goizalde Landabaso gaur moderatzaile lanetan arituko denari hitza eman baino lehen, nik neuk eskerrak eman nahiko nizkieke lehenbizi Euskal Itzultzaile Zuzentzaile eta Interpreten Elkarteari liburua ateratzen lagundu digulako, ale ederra izan delako proiektu honen baitan azaldua, argitaratua azalduko zaigunez, Euskal Idazleen Elkarteari gaurko topaketa antolatzen laguntzeagatik, itzultzaileak eta idazleak daude erronka honen baitan oso argi ikusten denez, eta horregatik eskerrik asko proiektuan parte hartu duten guztiei, eta niri neuri bereziki eskerrik asko gaur arratsalde honetan hemen zaudetelako, ze gainera garbi esan da Goizalde izugarri maite dut, ondokoak are izugarriago, azken batean ikustu dut hemen gaudenon begietatik pasatuko zirela ezinbestean agian firma handiagoarekin edo firma txikiagoarekin, baina euskal literaturaren 4 fabrika, 4 izen handi dira hemen daudenak. Nik jarriko diet langa hori, fabrika agian ez zaio gustatuko, baina, bueno, tabakaleran gaude eta eman beharko zaio beste balio bat. Eta besterik ez, eskerrik asko Goizalde, zurea da hitza. Bueno, eskerrik asko, Xabi, eskerrik asko da noiona etortzeagatik, langileak aurkeztuko dizkizuet, pentsatzen dut ezagutzen dituzuela. Hasiko naiz Angelekin, Angel Lertxundi idazlea, gidoilaria, zutabegia duela gutxira arte, abentura honetan sartu dituenak hauek denak, baditu zenbait Euskadi sari, eta gainera arrazoi eta genero ezberdinengatik. Bere azken lana zu izan da edo tu izan da behar bada, ez? Tu izan da. Zuren euskarazko, gaztelerazko itzulpena. Arkaitzkano, idazlea, itzultzailea, gidoilaria, berak, aspaldi, ezain aspaldi, pentsatu zuen 100 urte barru zelakoa izan ziteken Euskal Herria edo Bilbo behintzat, inzuen horrelako kontakizun labur bat ez dakit ezagutzen duzuen, izozteko adina, Obil izeneko Bilbo bat, hizkuntza uztarketa bat erabiliko zena, inglesa eta euskararen arteko uztarketa bat ni harritu ninduena, pentsatzen nuelako berak
pentsatuko zuela, uztaketa hori izango zela, inglesa eta gaztelera, baina, bueno, ni izugarri postu nintzen bestera batera ikusi zuelako. Ba, Arkaitz ere ezaguna da. Koro Navarro itzultzailea da, baita ere, Euskadi sariak ere saria badu. Itzuli izan ditu, idazle asko, Doris Lessing, Edgar Allan Poe, Mark Twain, Dylan Thomas, Steinbeck, hainbat eta hainbat. Orain zer daukazu esku artean? Fabrikan nago. Fabrikan zaude, oso ondo. Danok daude fabrikan uste dut. Hauek ere bai, batez ere. Eta Xabier Olarra, bera ere itzultzailea, uste duz Euskadi saririk hurbilenena zurea dela, ez? Ulisesgatik. Bai, horregatik. Ulisesgatik, Ulises euskaratzeagatik eman zioten Euskadi saria, Igelako editorea da, Igelako sortzailea, eta liburu hau editatu egin duena. Beraz, gero ikusiko duzu liburua. Bueno, nik ez dakit, zuek ezagutzen duzu Stephen Hawking? Ba, hau prestatzen ari nintzela, Stephen Hawkingekin topo egin dut. Zu badakizu zer kontatuko dudan, ez? Berak ondo jarraitzen duelako. Nik ez dakit zergatik jarraitzen dudan gizon hau, baina jarraitzen dut. Eta alerta bat daukat jarrita gainera, ordenadorean. Stephen Hawking, berak zerbait esaten duenean, nire ordenadorean azaltzea da. Eta aste honetan uste dut izan dela, esan duela, lurra utzi behar dugula 100 urteren bueltan. Gure topea 100 urte direla. Ja ez dira 1000, 5000, ez, 100 urte dira. Hemen arazoa izango dela, gerra nuklearra, berotze efektua, aldaketa klimatikoa, superpopulazioa, en fin, arazo asko ditugu hemen lurrean. Eta orduan pentsatu dut Angelek zer egingo zuen Stephen Hawkingen adierazpenak entzun izan balitu karta zuriari heldu baino lehen. Gertatzen dena da, lehen da biziko aldiz historian, gure zibilizazioaren historian, gertatzen da lehen da biziko aldiz orain, eta orain diodanean da energia nuklearraren baliapideak bidean jarri zirenetik, 100 urte barru, eta lehenago ere, mundua guk ezagutzen dugun planeta hau desagertzeko aukerak gerotak handiagoak direla, gerotak gehiago ari geralako horri bidea zabaltzen. Eta gertatzen dena baita ere gauza kontu jakina da, almazen nuklearretan gordetzen ari dan Suedian adibidez, eta azkeneko zerak orantxe hilberri den idazleak Suediarrak bere azkeneko liburuan hortaz mintzatzen da. Gure planeta ondatzeaz aparte, arrisku izugarri bat genukeela, baita ere, urrengo glaziazioaren ondoren, ona bizitzera etorriko liratekeena, gero glaziazio horren ondoren sortuko litzateken bizitza posible ez izatea guk utzitako ondorioengatik. Eta hori dana gertagarri da guri esker. Eta gertagarri da oso epe laburrean gertalitekeen kontu bada. Ez dago, beste apuratu beharrik. Nik uste hurrengo glaziazioa 25.000 urte barru tokatzen dela. Tokitan egon gogo haitu. Orduan, ze gertatzen da, hau diodanean, noski, aukera hori hor dago, baina euskararen etorkizunarekin agonikoak baldin bagera, eta beste hainbat kontuekin agonikoa baldin bagera, eta horrekin ere agoniko jartzen baldin bagera, hobe da zurrutera dedikatzea eta hor konpon besterik ez egitea. Orduan, perspektiba horietan beti erlatibizatu egiten duzu, edo gaira ekartzen duzu, eta gai horretara mugatzen duzu kontu bat, ez? Eta hipotesi bat planteatzen den bakoitzean, hipotesi horren inguruko guztiak biltzen hasten baldin bazera, ez da posible diskurso bat eraikitzea. Orduan, bale, konforme, 100 urte barru ze izango da euskararekin, behar bada zertxorez, baina planteatu behar dugu zergatik gaur eguneko lana bideratzen laguntzen digulako. Eta hortaz, hausnartzen laguntzen digulako. Neri, normala da bezala, 100 urte, nik ez dut ezagutuko hori, baina bai interesatzen zait perspektiba hori gaurko lanari aplikatzeko.
Bueno, Stephen Hawking baino lehen, nik baneukan pentsatuta esaldi bat honekin hasteko, eta Stephen Hawkingena pasatuta, 100 urte barru ikusiko dugu zer egiten dugun, hemen baldin bagaude. Nik ez dakit, zuk oso argi daukazu zarela egongo, nik ez dakit. Bueno, joan den abenduko jardunaldi haietan, gauza asko esan ziran, liburu honek batzen ditu gehienak, behintzat hitzaldi nagusiak batzen ditu, eta Miguel Sáenz itzultzaileak esan zuen esaldi bat, esan zituen esaldi bi, ni apur bat, harrituta utzi ninduena, eta uste dut euskararen mundutik kanpoko persona batek bakarrik esan letzakela. Esan zuen, gauza batez seguru nago ordea, eta hura da euskal kultura ez dela hilko, eta batez ere itzulpenari eskerrak ez dela hilko. Eta gero, rematatzeko esan zuen, euskal idazle itzultzaile belaunaldi oso baten eskuetan dago etorkizuna. Hemen digasiko gara, koro. Zer iruditzen zaizu? Ez da erantzunkizun handiegia zuen bizkarpean ustea etorkizuna? Ez zait zer esan. Neri egia esan, komentatu dizut lehen, Miguel Sáenz iruditzen zait itzultzaile ikaragarri ona, itzultzaile izatetik aparte irakurri izan ditu, igual kasualidad ez nintzen behin, bere artikulo batzuk, El Paisen dela, eta oso gauza politak irakurri dizkiot, baina horrengo artikulu hau ez zait asko gustatu. Ez du ez zera portatzen, esaten du, ze honagean itzultzaileak eta ze polita dan itzulpena, eta ze jatorragean denak, eta haupa, ez? Hortarako ez genuen artikulu hori behar, exageratzen ari naiz, beti bezala, baina iruditzen zait gauza puntu zehatzagoetara joan behar degula. Zenet, argi dago euskal hizkuntza eukin nahi baldin badegola txukun xamarra, horrek suposatzen du literatura bat ere badagola, zer irakurria badagola hizkuntza horretan, eta orduan hor, sartzen dira idazleak eta sartzen dira itzultzaileak, orduan hori nik uste evidentea dela. Eta, gero sartzen dira kopuru batzuk, eta sartzen dira kalidade batzuk. Esan nahi dut, ni hasiko naiz azpimarratzen esan nahi nuena. Eta da, iruditzen zaidala, eta etorkizunari begira, esan pixka bat aitzaki bada, baina esan duzun bezala laguntzen digu hemen pixka bat aklaratzen. Eta gauzak argitzen eta zehazten. Oain arte igual euskalgintzan eta batez ere administrazioak bultzatu duen euskalgintzan ahalegin ikaragarria eginda, dirutza ikaragarria inbertitu da eta inbertitzen da, batzuntzat igual gutxi izango da, beste batzutan gehiegi, hori ez dakit. Baina nik uste asko begiratu zaiola kantidadeari. Eta momentu honetan, igual hasi beharko dugula, kantidadeari gutxiago begiratzen eta gehiago kalidadeari. Iruditzen zain neri. Itzulpenean. Itzulpengintzari buruz ari zara. Ari naiz generalian denaz. Hezkuntzatik hasita eta itzulpengintzaraino. Baina, mugatuko gea gure gaira, itzulpengintzara. Hemen ari gea itzulpen literarioaz, uste dut, ezta? Bai. Idazleekin gaude eta itzulpen literarioa zaigea. Baina, itzulpen literarioa, Bernardo Atxaga duela gutxi esan duen bezala, bazterreko gauza da. Korpus guztian, eta itzulpen osoa hartuta. Korpus osoa hartuta. Bazter txiki bat, anekdotikoa, nire ustez ere ala da. Anekdotikoa igual kendu ingo du. Bazterrekoa, kopuruari dagokionez anekdotikoa, zabaltasun eta korpus osoa hartuta. Guri dagokigunez fundamentala da. Eta beste batzuntzako ere bai. Uste galtzen ari naizela, ez banator berriz. Itzulpen kopuru handi hortan, gauza asko gaizki egiten dira. Gaur egun. Eta gauza batzuk egiten dira oso gaizki. Eta nahikoa da kalera atera eta begiratzea. Edozein kartel, edozein tokitan, edozein momentutan gaizki dago. Orduan, gu saiatzen geha, eta horien behar dugu, gure lana, aldeun ondona egiten, gure literatur itzulpenak,
aldeun ondona egiten eta ahalik eta adierazkortasunik handienarekin, eta txukunenak eta beste, eta bale. Baina nik uste gizartearentzat beste horrek garrantzi handiagoa dula. Askoz gehiago ikusten dela eta askoz eragin handiagoa dula. Eta literaturara joan da, bada haur eta gazte literaturaren itzulpena ere bai. Hemen esan gabe, baina aigea helduen literaturaz, literatura goren mailako literaturaz, esango du. Baina hor badago zati handi bat, haur eta gazte literaturaren itzulpena, eta hori ere ez da behar bezala zaintzen. Eta zaindu behar da askotzez gehiago. Askotzez gehiago. Azkenean askoz importanteagoa da 2 urteko ume batek entzuten duna, 60 urteko batek irakurtzen duna baino. Nik uste dut. Eta orduan, egin proba, jarri ume txiki baten ondoan, eta gauean ipuia irakurri, 2 urte ditu, eta ez dakit behar letzen, eta irakurri inbertzaio. Eta ia, ze ateratzen den. Ateratzen da improvisazio ahalmena. Zatik gauza batzuk ezin dia irakurri. Edo ozen irakurtzen dituzenean konturatzen zea, baina ze gauza traketsa da, salbuespenak, salbuespen. Irudiak eta zoragarriak, eta edizioa zoragarriak, oso liburu garestiak, baina kara nola, hainbeste aitona mona dagoen, eta hainbeste izeba osaba, eta hain ume gutxi. Baina gero edukia, eta ez nahizari bakarrik itzulpenaz, jatorrizkoa ere bai, azkenean problema osantzekoa da bietan. Jatorrizkoa, azkenean, gutxi gara bera leku beretik ateratzen da, azkenean, eta prozesua dago, hor baita ere, idazlearen buruan, eta itzulben prozesu bat ere badago, intrakraneala, edo. Eta orduan, oso testu eskaxak daude hor kalian, eta nik uste hori konpondu behar dela. Eta orduan, bueltatuz lehengora, kantidadeari igual gutxo begiratu, ni badaki kantidadea kopurua importantea dela, eta masa kritiko bat ere behar dela, ze bestela, adios. Baino, egin dugu, oen dela gutxien ez izenez akordatzen, elkarrizketa bat irakurri nun, bikoizketa lanetan urte askoan aritu den tipoa da. Inork ez tegizue. Eta esaten zuen bai oain Euskaldunen kopurua asko galdu da, baino gehienak totelkari dira. Irakurri ez? Bai. Eta, bueno, orduan hori ala da. Autobusean joan hemen... Iñaki Segurola izango. Ez. Ez. Ez da Iñaki Segurola. Iñaki Segurola... Bai, baina ez da bikoizketan ibili. Euskaltzen dian. Ez dakit... Bueno, ni isildoko naiz, bai. Bai, beste hitza emango diet, ez dakit zuek itxaropen apur bat daukazuen, edo... Nik ergatiboa ikusten dut, ja, agoniko total. Ergatiboa agoniko total. Bai, jarri belarri autobusian, hemen Donostian, Bilbon berdin da, osea, ez da fikzioan zertatuko da, baina realitatean berdin da belarria jarri ez jarri. Donostian adibidez, edo Gasteizen, ere bai, belarririk gabe ere, igual. Baina hemen Donostian, ergatiboa, niri lagun badokat Euskalduna bera, oso ondo egiten du euskeraz, baina ni naiz harentzat aditua, aditua ofizialetako bat baino gehiago dauka, baina ordu niri galdetzen dit, hola, galdetzen dizki zalantzak. Eta galdetzen dik gizuna lasei, ja, ergatiborik ez dagoen orain. Eta, esan dejo, Eta ez, autobusian beti, hola, jende gaztea, eta ergatiborik gabitziten dut, eta, bueno. Xabier, ergatiboa hilda dago. Komentatu nahi nuen, zaentzen, hori xebera. Esaldia. Deialdi, bueno, deigarria intzitzaian, hori irakurri nuenean, eta esan unazte konsolabide ederra ematen digun gizon honek. Euskal kultura ez da hilko itzultzailei esker. Aleia, euskera galtzen baldin bada ere, nola, itzuliak izango diren orain arteko obra guztiak, beste 2 mendetan euskarak segiko du zerbait izaten, beste bizirik dauden hizkuntzei esker. Hori da nik atera nuen. Gaztelanera, esaten zuen gainera, batez ere gaztelanerari esker. Orduan, konsolabide hori uste ematen zula, eta esan ez, bueno, Arkaitzkan eta konpainia lasai egon ditezke, beren obrak itzuliak izango baitira, eta etorkizunean hori Gertatu zitzaiola Koro Kagase du, ez gauza askoz ez entzuzkoagoak idatzi izan ditu,
itzulpegintzari buruz eta baita ere, ezak hizkuntza horretuen kontu buruz ere, askoz ere zentzuzkoagoak, baina orain, Herret Akademiako partaide egin dutenetik, nolabait zeratu egin da kontu hauetan ere bildu. Eta orduan, nolabait ja behin ospea hartzen duena, loreak banatzen hasten dan bezala, berari ere gertatzen zitzaiola hona etorri, eta orduan, ze zoragarria euskal edizioetan itzultzaileen izenak agertzen direlako. Hemen dokat hitzez, esaten du, en algunas editoriales se ha convencido ya, españoles o generalía naida, de que el traductor, ese supuesto fantasma, debe figurar de algún modo visible en las obras que traduce. Y he visto con agrado que eso es lo que suele ocurrir en las traducciones del euskera al español y del español al euskera. Besteik ez balego bezala, ez? Bueno, Angel, edo Arkaitz izilik egon da. Guretzen zaidan, klaro, ariketa hemen da hizkuntza hegemonikoetako idazleak eta itzultzaileak jartzea gure larruan, eta hor konturatu gara hasieratik ze zaila den. Hasteko da behin ze zaila zen, hainbat jendek onartzea gonbitea. Ze hemen dauden 6ak ausartu ziren, baina beste askok ez zuten nahi izan, ezta? Zerrenda luzea da, eta gero tabernan aletuko dugu geratzen direnekin. Zan nahi dut, gauza deseroso bat proposatzen zitzaien. Egia da, batzuek gehiago hurbildu direla edo hartu dutela modu hertsiagoan enkargua, ez? Hizkuntza hegemonikoekin zer gertatzen da? Claro, Miguel Sáenzen kasuan berak planteatzen du, eta horretan arrazoia du nere ustez, hizkuntza hegemonikoa da proiektore bat, ez? Proiektore izugarri bat. Eta orduan, hizkuntza berak planteatzen duen hipotesia oso eztabaidagarria dena, baina badaukana zentzua, da hizkuntza txikiak hurbildu behar duela handiarengana bizirauteko nolabait, ez? Nola, modu parasitario batean hurbildu zaitezke baliatuz, hurbildu zaitezke makulu bila. Niretzako hori oso gai interesgarria da, nola modu inteligente batean erabili hizkuntza hegemonikoa gure biziraupenerako, gure sormenerako eta gure alde. Orain, zein da proiektore handi horren arriskua? Zu proiektore batean jartzen bazara proiektoretik gertu, zu jartzen baduzu eskua proiektoretik gertu, zure lana egiten baduzu proiektoretik gertu, objektibotik gertu. Ez da ezer ikusten, iluna baizik. Zu jarri behar duzu proiektoretik urruti xamar, zure itzal txinesko horiek egin daitezen, eta zure itxura, zure perfila, zure izaera eta zure nortasuna pantailan isladatu da dinez. Zinema batian, pelikula bat ikusten dugunean, norbait pasatzen bada, proiektoren aurretik ezabatzen du dena. Aldiz, lehenbiziko hiladan pasatzen bada, urrunagotik ikusten da itzal bat, eta ezagutu egiten dugu bera. Orduan, nola, zein da erdibidea, non jarri behar dugu, zein izan behar dugu gure jarrerak hizkuntza hegemonikoarekiko. Ez gaitezen itxura gabetu, ez gaitezen izan haien frankizia bat. Zergatiboaren galeran, ezako, bale, sintoma bada, baina hemendik egun urtera, ergatiboarekin edo gabe, uste hori izango da gauza marginal bat. Ze globalizazioa dijoan neurrian eta inean, hemen devastazio hau Amazoniarena baino askoz azkarrago da. Eta literatura eta itzulpengintzak hor daukagun lana eta papera 0,7 da. Hemen hizkuntzaren biziraupena bermatzeko nire ustez, beste botere eremu batzuetan hartu behar dira erabakiak. Eta erabaki behar bada ez oso gustagarriak hizkuntza hegemonikoa soilik hitz egiten duten entzat. Eta nire sensazioa da, azkeneko 25-30 urteotan asko relajatu garela. Ikaragarri relajatu garela. Gure politesaren, gure erruduntasun sensazioaren, gure politika eta hizkuntzarekin nazketa egitearen ondorioz, iritsi gera halako indolentzia absoluto batera. Eta indolentzia hori dago telebistan, dago mass median, dago leku guztietan, eta erantzi horri nola esponentzialki ahozkotasuna, aipatzen zen duten, ez? Ahozkotasuna, adierazkortasuna, lenguan ikusten duen kalabaza tripontzia, bikoizleak aipagitu dituzu, kalabaza tripontzia ikusten baduzu gaur egun, oso geldoa egin daiteke, baina bikoizle daukaten adierazkortasun neurri nik ez dut ikusten inon. Ez dago, ez da existitzen. Ez kalean, ez kulturproduktuetan, ez irratian, ez dago. Hitzak murduzkatzeko era hori, esateko era hori,
unkitzeko era hori. Ez dago. Orduan, gaur egun inoiz baino gehiago idatzi da eta irakurtzen dugu, baita euskeraz ere, Twitterren dela ez dakin dela, mezu nahi baduzu nanomezuen bidez, baina horre bermatzen du hizkuntza baten etorkizuna, inolaz ere ez. Baina, nun jarri nahi dugun langa, ez? Jarri nahi dugun langa literaturan edo itzulpengintzan, edo jarri nahi dugun langa benetan hizkuntzaren auzia ebatziko den leku horietan, zen ere ustez ez da ebatziko gaur eztabaidatzen ari garen edo liburu honetako kontuetan. Egia da oso ederra dela Karl Krausena ez hori, ez Adam Kovačiček aipatzen duena, eta gustatuko litzaidake partaide izatea esaldi horretan, beak esaten duenean, Shanghai bombardatzen zuten bitartean, Karl Krausek ortografia eta koma eta puntuazioa arduratzen zen, ezta? Zergatik eta, sinismen osoa zuelako koma bakoitza bere lekuan egongo balitz gerrarik etzela egongo Shanghaien. Claro, guk sinistu behar dugula edo komeni zaigula hori sinistea edo hori idazmaian jartzea, baina realidadea beste bada, ez. Dena den, itzultzaileak eta idazleak gauden hemen, nik eskatzen nauen kontu bat, eta uste dut hizkuntzaren beraren, gero garapenarekin, eta gure lanaren garapenarekin zerikusi handia duen kontu bat dela. Alde batetik hizkuntzaren ganako disiplina hauek erakusten digutela eta gu ez gerala hain disiplinatuak beraiek bezala. Edo gerala beste modu batera. Eta bueno, hor eztabaidatu liteke asko, hori zenbateraino dan beharrezko bat ez dakiz da horreza, berenik inbidia diet disiplina hori daukatelako. Baina gehiago kezkatzen nauena da, hain kezkatuta baldin bagaude gure hizkuntzaren garapenarekin eta etorkizunarekin eta bat, nola ahaleginetan eta geran bi mundu aparte, itzultzaileena eta idazleena, eta iruditzen zaidan, eta hau kritika moduan egiten dut, iruditzen zaidan, gu gerala hurbiltzen ez generanak, itzulpenak, ekarri dugun onura guzti horretara, ze onura izugarri ekarri dugun, eta ez dakizen bateraino geran horretaz kontziente edo ez, eta gu gerala hurbiltzen ez garenak, eta sekulako zerbitzu bat egiten ari zaigula itzulpengintza lana idazle jendeari, eta ez gerala hortaz baliatzen. Eta ezak korok aipatu duen ezag literatura, nik aipatu nahi nuke baita ere gero, idatziaren gainean beste alor bat oso importantea. Eta ja da saiogintzarena. Ze ikasleak momentu jakin batean pasatzen da ja alor batera, eta alor hori deitu diezaiogun unibertsitatea. Eta unibertsitateko testuetako, oroar, itzulpenetako, eta oroar, baita ere sorkuntza berezko zera, euskera, neurri batean, linguistikoki esan da, linguistikaren ikuspegintik esan da, eta hizkuntzaren ganako gustotik esan da, pekatu mortala da. Nola liteke, zerbait transmititu nahi dezunean, transmititu nahi dezun horren erramienta, hain erdoildua, hain gastatua, eta hain mailu txarra eukitzea. Burrundara eta besterik ateratzen ez duen mailu bat izatea, eta arekin zerbait transmititu nahi izatea. Kasu honetan, jakituria transmititu nahi izatea, hain elementu edo hain bitarteko baldagarekin. Eta hontaz ez da hitz egiten. Eta gure gaztedi osoa, egia da diosuna hau literaturaz, eta gero urrungo mailan, beste hori dator, oraindik ere nire ustez grabeagoa dena, dator, hori, eta nola ez dan unibertsitatetik beretik, halako hausnarketa minimo bat ere horretaz, eta minimo batzuk ere ez diran exigitzen unibertsitate horretan bertan. Ze minimo horiek, eta hemen dator, pekatu larriaren beste elementu bat, minimo horiek gero ingelesez egiten dituzten testutan, aldizkari espezialduetarako eta mailan gora joateko eta bat, horiek bai zaintzen dituzte, eta gaztelania zer esanik ez. Eta ari gera, edabideak aipatu ditu, eta ari gera. Egia da,
gaztelaniarekin ere erabat baldartzen ari gara hedabideetan, eta ikusi besterik ez dago Euskal Telebistako hainbat eta hainbat programa. Baina beste hizkuntzetan jartzen dugun galga ez jartzen euskerako galga. Eta orduan, herri hizkeraren eta defentsa egiten duena, alegia, kalean hitz egiten ez den euskararen alde egiten den aldarri hortan, mintzatuko zaizut, euskeraz, telebistan edo irratian, edozein futbolari, edozein persona publiko euskara baldar batean, eta bueno, nire herriko zerrekizkeran ari naiz, baina tentuz, gaztelaniaz ez du hori egingo. Ze parregarri geratuko da, eta mundu guztia parre egingo dio, horrela mintzatuko balitz gaztelaniaz. Baina euskeraz ez, euskaraz ni azpiterrez, ustez azpiterrez, ze ez baita azpiterrez ere ari. Eta orduan, ja panorama alderriotatik, eta berri hori aurrekora bueltatuko naiz, nik uste dut idazleok eta itzultzaileok nolabait egin beharko genukeela beste planteamendu edo beste irudi bat eman beharko genukeela mundu hurbil batena. Eta inpresioa dut bi estakamentu diferenten irudia ematen dugula. Horrekin lotuta, Arkaitzek idazten zuen, itzulpen juridikoaren arira, testu juridikoa gazteleraz ez direla ulertzen, eta euskera atzerako orduan testu juridikoak ere ez dira ulertzen. Hain zuzen ere, kalko bat egiten delako gaztelera ezin ulertu horretatik, euskara ezin ulertu horretara. Eta berak planteatzen zuen, ia zergatik ez dan refresh bat egiten, eta beste hizkera bat asmatzen, Xabier. Zergatik, nik uste estatuak baditulako bere baliabideak eta bere planteamendu ideologikoan bada gauza bat, edozein itzultzaile juridikorik gainean jartzen zaiona, eta bida segurtasun juridikoarena. Segurtasun juridikoaren izenean, ez dut esango gauza bat bestearen kalkoan eta ez izan behar duenik, baina izan behar du testuan terminologikoki zehatza, eta izan behar du testu horretan dioena adierazten duena. Nik badakit, gaztelaniazko edozein testu juridiko lehor eta ulergaitz egin ditekeela edo segun zen mailatan bihurtu ditekeela ulergarriago. Ez lege baten testuan, seguru aski legetik behera doazen testu guztietan, hori guztia egin dileke. Horrez dago segurtasun juridikoaren problemarik, baina behar du zehaztasun terminologikoa eta behar du testuak hemen esaten duena, hementxe alaxe esatea. Eta horrek jartzen dizkigu, zultzale juridiko izan geran hoi, jartzen dizkigun olako kortxe sendo bat, eta hortik atera ezina. Gero beste gauza bada, hortik behera dauden gainerako testu administratibo guztietan oso erraixen ditzezkela gauzak, eta hor bai hobetu ditzekela. Neri deigarra egiten zait, hau da, ze kezkatua gauden sudurretik sartzen zaigunarekin, demagun incineradorarekin edo ez dakitzerekin, eta ze gutxi inporta zaigun belarritik sartzen zaiguna. Esan nahi dut, nik neri herri hori ez zait interesatzen. Kutsadura akustikoaz hemen inork ez du ezer esaten. Ez naiz ari orain bakarrik laugarren beko horma botatzen dituzten bitartean ateratzen duten zarataz. Baizik eta benetan supermerkatura, aireportura, kalera, eroskira, leku guztieta joaten zarenean entzun behar izaten duzunaz. Espazio publikoetan, sarritan. Non dago mobilizazio hiritarra? Hor, oso pobrea iruditzen zait ekologia mota hori, da bakarrik kezkatzea osasun mota batekin, zeina jakina, ni ere kezkatzen naiz. Baina eta bestea? Euskara ez zaigu inporta. Ez bakarrik euskara, ez naiz bakarrik euskara zari, ez hizkuntza zari, baita ere eta nagusiki. Baina, zuk aipatu duzun sententzia hemen daukat. Hizkuntza batetik bestera mugitzearen, edo mugitu ahal izatearen abantaila zein da.
saboteatzailearen jo dezakezula, ez? Leku batera sartu, hizkuntza hortan dagoen gezurra zurearekin salatu, eta zure sabotaje horren ondoren alde egin, ez? Eta hizkuntza ez dugu horretarako erabiltzen. El juicio cautelar debe valorar circunstancialmente el interés del conflicto que la ampara, es decir, el cómo y el cuándo se ejercita frente al grado de madurez y consolidación que ofrezcan las decisiones sobre las que se intenta incidir o impactar, que en este caso resulta claramente decantado en favor del interés público de la ejecución. Come on. Hau, por cierto, incineradoraren aldeko epaiaren zati bat da. Eta incineradoraren kontrako erasorik handiena izan daiteke itzulpen on bat. Egin dezagun. Javier Cercas etorri zen hizkuntza hegemoniko baten ordezkarilez, baina nik Javier Cercasekin zalantza asko izan dituen. Ze bera Katalunian bizi da. Kataluniako toki katalanenean seguruen, Gironan bizi da. Bere bizitza katalanez egiten du, bere masterekin katalanez hitz egiten du, lagunekin katalanez hitz egiten du, bere garaian lan egiten zuenean, egunkari batean katalanez egiten zuen, bere mundua katalanez da, eta momentu batean erabakitzen du, espainieraz idatziko duela. Beraz, egia da, berak erabiltzen duen hizkuntza hegemoniko badela, baina bere ingurune horretan nahiko ez hegemonikoa da. Baina, bueno, hala ere, berak uste dut nahiko ondo isladatu zuela zer gertaliteken hizkuntza ez hegemoniko batean sartu ezkero, eta gure larruan edo hizkuntza ez hegemoniko baten larruan sartu zen, eta berak gauza bat esaten zuen, eta zen, egingo ez nukeena da, hizkuntza agoniko batean idazten baldin badut, egingo ez nukeena da, idazle agoniko bat izan. Zuek idazle agonikoak zarete? Angel. Kontu hontaz idatzen hitz egiten dudanetan gogoratzen naiz. Urte asko dira maixu eta adiskide izan dago Juan-Mari Lekuonak esaten behin esan zidana. Nigorpen izango nituen 20 gutxi urte. Motelak. Ez adi kezkatu hizkuntzaren etorkizunarekin. Nik kezkatu adi hizkuntzara horren alde zer egin behar duen. Eta gainontzotua, hilko baitu, eta hor konpon, egin behar duena egin du. Eta alegintzen naiz praktikan jartzen. Hori. Gertatzen dana da, balizko hurbiltasun bat zure iraupenarenak horrek arduratu egiten zaitu. Personalki noski, osasuna hola baldin badezu eta baldin badituzu arazok eta bat, bai, Juan-Mari Lekuonaren zerak aholku hau ondo dator, baina hurbil dago sega. Eta hizkuntzaren kasuna ere hori bada. Eta gure lana, nolabait, mediatizatu badago horregatik. Ze horren inguruko giro sozial eta giro kultural bat badago. Ama gaixo dago, esaten zen gure poesia romantizismo garaiko zerak poemetan gure egoeraz. Eta ama gaixo dago, egiten idazten du Martin Ugaldek antzerz lan bat 1960 inguru horretan. Eta ama gaixo horren presentziak guri sozialki ikaragarrizko eragina egin digu. Eta baita ere, izan dugu hori akulu modu bat garai jakin batean, gerraren ostean, bai Errepublika garaian eta bai gerra ostean, nolabait irudi horrek lagundu izan dugu ezaken akulu bezala. Baina nik uste dut, eta hau serio, ama gaixo dago horrek, kalte gehiago egiten digula, mesede baino. Ze bizitza praktikoan ere, ikusten dugu nola, heriotzaren pisu gehiagiak, heriotz hurbil baten pisu gehiagiak, egiten duela beti ere fokalizatu heriotzan, indar guztia, eta ez bizitzan. Eta gu jardun gera beti gure reivindikazioak,
egiten balizko heriotza horren ikuspegitik, eta ez benetako bizitzaren gozamenetik. Eta nahiago gaude eta justegin benetako bizitzaren gozamenetik. Eta gero ni hiltzen aizenean sekretatzen da, bueno, nik nire lana egin behar nuela uste nuena egin dut, eta gainera lan horretan gozatu egin dut. Hiltzen ari gozan, baina ni bezologu enez enteratu ze bizi, arnasa ematen aldegindu naiz. Eta gainera, egoera horretan arnasa emate horri, behar bada, etekin estetiko gehiago atera diot, eta hemen nator askotan aipatzen dudan Seferisen esaldiarekin, que los autores de las requete elaboradas literaturas sortuko dituzte gaiak, baina hizkuntzaren gozamen asko zer zailagoa dute. Zergatik requete elaboradas daudelako eta tradizioaren tradizioaren zamagatik asko zer zailagoa dutelako hizkeraren beraren gozamen, hizkuntzaren beraren gozamen. Eta orduan, izan goza dezagun. Bizi gaitezen, bizi garen bitartean, goza dezagun esku artean daukagun hori. Baliabide hori. Beraz, Eta uste dut hor badagoela gozamenaren, hizkuntzaren gozamenaren didaktika falta izugarri bat gizartean, eskolan eta bat. beraz, ulertu badut, zu idazle agonikotzat daukazu zure burua, baina zure buruaren kontra egiten duzu agonia horri buelta emoteko. Nik uste dut, gizartea bera degula hizkuntzaren ikuspegian gizarte agoniko bat. Oroa. Eta orduan nik gizarte horretako parte, izan naiz, oan baino askoz ere agonikoagoa hizkuntzan, eta nik uste denok izan gerala. Gure azapenetan ere badagoela elementu hori nolabait hizkuntza salbatu beharrena eta bar. Eta nik gara momentu honetan ez dut hizkuntza salbatzearen perspektibatik ezer egiten. Baina gazetan bai. Arkaitz gazteagoa da. Agonikoa zara Arkaitz, idazle moduan, esan nahi dut. Ni pentsatu nahi dut, agoniko umoretsua naizela, hau da, azkenean dene galtzen dute. Baina batzuk galtzen dute beste batzuk baino polikiago. Hori da gaztelania eta gure arteko ezberdintasuna, ez? Galdera segurua da, akabera segurua da, baina batzuk galtzen dugu azkarrago, eta beste batzuk polikiago, ez? Atzo, prentsaurrekoan aipatzen nuen ikusten, karo, hizkuntza ez hegemonikoetan lana egiteak egiten gaitu pixka bat existenzialista. Existenzialista zentsu hertsian gure hizkuntzaren existentziaz, geure buruari galderak egin beste erremediorik ez daukagulako. Baina horrek behar bada baita ere egiten gaitu, ez dakit, puntu bat ironikoago edo eszeptikoago edo, bueno, geure buruari barre festibo bat egiteko heriotza aurreko festa horren kontzientzia presenteagoa edukiko bagenu bezala, ez? Pentsatu nahi nuke, nire jarrera behintzat hori da, ustez. Eta zuek itzultzaileak hizkuntza agoniko batetik itzultzera zoaztenean, obra agoniko bat, agonia hori isladatzen duzue edo ebitatzen saiatzen zarete? Jo dezagun klasikoetara eta agonia, berez, borroka, omen da. Niri ala esplikatu zidaten, eta orduan. Bueno, agonia horretan planteatzen dugu gure aldetik ahalegina egitea, besterik gabe. Orduan, borroka zer mailatan da borroka? Borroka indarko zu dituzun gabezilekin, egunero ikasi behar direnekin, eta gainontzekin. Agonia hori bizi duzu hizkuntzarekiko, ez hizkuntzaren etorkizunarekiko. Nik behintzat ala planteatzen. Ez dut planteatzen sekula, Joycek planteatzen zuen bezala, jarriko ditut hemen liburu honetan hainbat enigma, 300 urtean ukiko baititut, gero kritiko guztiak burua usten nik esan nahi nun. Bueno, hori idazle batek, olako, ez dakit, jarrera izatea logikoa zen. Nik olako planteamenturik ezingo nuke izan, ezingo nuke izan inondik inoare, nik beste borroka batzuk ditut. Eta pentsatzen du besteok ere, liburu baten aurrean, itzuli behar dugunean, ez deula, nik behintzat ez segula pentsatu hau, hemendik 200 urtea inork irakurriko aldu. Eta zer, eta irakurtze ez badu zer, irakurtzen baldin badu, hobe. Baina, bueno, idatzita gelditzen baldin bada behintzat, norbaitek, noizbait, aukera izango du.
Eta orduan, alde hortatik egiten dugu lana. Nik behintzat ala planteatzen du. Eta zuk, oro? Ni agonik asamar. Borrokan. Borrokan hizkuntzarekin, baina gainea ez bakarrik hizkuntzarekin, hola hizkuntzarekin. Borrokan Eimarekin, borrokan Euskaltzaindiarekin, borrokan Juan Garziarekin, eta borrokan Ibon Sarasolarekin, eta ez dakit beste norbait falta da. Bai, Kepaltonaga, en fin, nire buruarekin ere bai, ordenagailuakin, en fin, pensatu gehieneare, hau ateratzen denean norbait eletuko du? Hori, urte, Orduan, gure problema ez dakit disiplinatuak gehan, baina, klaro, ez gatzeti dauzkagu, da danakola. Eta, klaro, zuen gana, igual ez atrebitzen, edo, ez zaudete erret akademian, baino gurekin, kaina, orduan, Sinasio, Bueno, zenbait puntu esan nahi nitu, batera egiten da, uste gizte pasatzen da. Izkera juridikoa, hori gauza, konkretu bada, baina nik ikusi izan ditut Osakidetzako testuen itzulpenak, testua gaztelania ez da euskeraz, eta asko zoete euskerazkoa. Ikusi izan ditut, eta existitzen dira. Eta nik uste hori esan nahi zenula, eta nik uste itzultzaile asko daukagola esperientzia hori, jakin lerrein deten, entenditzen ze Kristo esan nahi zuen honek, behintzat ondo jarriko dut, normal, ez? Claro, egin behar dezu, batzutan egia da baita ere, eta iturtu behar da, automatikoa jartzen dezu, eta ez dezu, hala. Eta nik uste zilegi dela, jatorrizkoa ez entenditzen, itzulpena ere, ez? Itzulpen bada. Baina, normalian txintxoa gea, oso txintxoak. Eta orduan, horri biltzen geha, zer esan nahi du, azkenean ja, deskubritzen desunean zer esan nahi du, ezin dezu hain arraro esan nahi tare, ateratzen da normalean, ez? Gero begiratu behar da iztegi batuan, nola dira, forma, eta hor ja, baita ere, lehenko humorea joate zaizu, baina, Da itzultzaile sadikoa izan, edo itzultzaile eskuzabala izan. Eta itzultzaileak egia da, ongi merezitako eskuzabaltasunaren fama daukala, ez? Nire asko interesatu zait, lehen esan duzuna, kantidadearen kontua, ez? Eta itzulpen honak egitearen kontua, eta hori da, zerbait behar bada, hizkuntza ez hegemonikoetakoen ezaugarri bat da, ezin diogula geure buruari permititu itzulpen txar bat, eta ezin diogu permititu novela txar bat. Ez diogu permititu behar. Ezin diogu permititu, baina... Ez diogu permititu behar. Eta espainolak ere ez. Ez du zikinkeri. Ez? Eta lehen esaten ezinean euskaraz testu txarrak, testu liburuak, efectivamente, daude. Jatorrizkoa holako xe izaten da. Osea, gaztelaniaz ere bai eta ikaragarriak gainera guk ondo ezagutzen dugu hori. Ezagutzen dugu ondo mundu hori. Gauza bat absurda iretzen zen eri, azkenean kapitalismoa jarriko da gauzitan, baina absurdoa da, ez da zen bat argitaletxeetanak borrokan elkarren kontra, testu liburuak atera eta danak iguala, baina pixka diferentiak, bestela, ez? Da, labadora berri bat ateratzen danean betzela, honek lehortzen du 2 segundotan. Honek 2 segundotan, baina isilik. Eta, orduan, testu liburutan nik olako sensazio bat doka, danak txarrak. Izango dira batzuk onak, izango dira. Orduan, gaztelaniaz ere bai, eta gehiago esango dizut, unibertsitatea zeharka, baina ezagutzen de pixka bat. Oain moda da, goiti bultzatuta. Eta behitik, eta erditik, eta toki guztitatik. Hizkuntz anistasuna aldan handina. Orduan, minimo 3 hizkuntza. Umeak ja jaio eta tra. Minimo 3 hizkuntza hori ja gutxi da. Ematen dira eskolak inglesez, unibertsitatean. Eta ez gutxi. Unibertsitatean hemen Donostin ari naiz, publikoan. Eta bestea, jesuitak eta emango dituzte, asko zegillo, pentsatzet. Nola ematen diran? A. Bani badakit batzuk oso gezke ematen dirala. Orduan, maskara, bai. Maskara kristona. Ez bakarrik euskeraz. Zaten dut, atxak aipatzen zuen maskara, hori badago.
baina ez bakarrik euskeraz. Maskara handi baten barruan, danok, bueno. Horrela funtzionatu behar dugu, ez da bestik, edo bakoitza bere txokoan, aldun ondon egiten ditu gauzak, zuk esan dezuna, zenet, ezin dugu mundua salbatu, igual 20 urtekin, bai, oain ez. Orduan ezin dugu mundua salbatu, ezin dugu, orduan zein godu, pues, aldeuna, eta aldeun ondona, eta ondo pasa, bitartean, ez? Hori esaten zenuna euskeraz errexagoa dala, igual, literatura egitea edo, hori askok aipatzen dute, eta nik uste neko garbi dagoela, ez? Esan edo, Zerkasek esaten du, eta Saenzek ere bai, eta oso ondo esan da, gainera Zerkasen artikula oso interesgarria. Bera, zuk esan dezuna, beak esan duna, Katalunian bizi eta dana katalanez egin, baina idatzi gaztelaniaz. Azten da esplikatuz, beha estremeñoa dela. 4 urtekin joan zan bere familia Kataluniara lanera. Gurasoak, erdaldunak, eta orduan esaten du, ez dakit beak hori ere errepikatzen dute, askok, tripetatik, erraietatik ateratzen den hizkuntza. Orduan, beha katalana, ez zaio tripetatik ateratzen zaio, hemendik. Eta beste batzuk aipatzen dituzte, beste zera batzuk, eta esate gauza bera. Badakigu, badirala, hain zuzen ere, ben hizkuntza utzi eta beste batea pasadiran kasu paradigmatiko, baino gutxinak dira. Hortxe daude aipatuak zeraren kasua, ez? Milan Kunderarena. Eta hor daude bere, el telon hortan, bere arrazoi bideak, baina ez dakit nik oso zentzuzkoa dian, zatik berak, hain zuzen ere Gombrowiczen esaldi hori itzultzeakoan, nazioa esaten duen tokian hizkuntza jartzen du. Eta berarentzat nazioa ez da inondik inoare horri irakurri ahal izan duanez, ez da inola ere hizkuntza. Eta ez du hizkuntza ere hartaz, berak esaten du, 78an tanke sovietikoak sartu zirenean, berari nazio bat hil zitzaiola. Orduan, nazioa hil baldin bazitzaion, txekierak antxe segizuen. Orduan, nazioa esaten duenean, nik uste, estadua esaten du, edo soberanotasuna, edo abar. Baina gero, Gombrowicek nazioa esaten duen tokian, justu hizkuntza jartzen du. Orduan, tipo honek ez dakit zer zeukan buruan. Bueno, pentsatzen du zer zeukan buruan. Gero, horregatik hain zuzen ere, txekieratik frantsesera pasatzen, eta bi hizkuntzei parekotasun berdina ematen ziren, bere bizitzaren bukaeran. Orain testua rebisatzen jardun geranean, ire lan txukuna ezin txukundurik, gehiago txukundurik, baina esatezok eta irakotza jardun zen da, Kunderari buruz pentsatuz, txekiera lagatzen duenean eta ja frantsesez idazten hasten denean, eta ezagutzen baldin baduzue Kunderaren obra pixka bat, nola aurreko txekieraz idatzitako testuetan txekia agertzen dela. Alegia, txekiarrak agertzen direla, haragizko personaiak direla, haragizko tokiak direla eta paisaia direla. Paisaiak eta gutxi pintatzen ditu, baina egiten dituen referentzi lokalak, edo egiten dituen referentzi personalak eta pintatzen dituen personaiak denak errealak dira eta zuk imaginatzen duzu txekia. Baina frantsesera pasadenetik, erabat estilizatu eginda. Erabat personaiak difuminatu egin dira, ideiak dira nagusitzen direnak, eta abstrakzio dira. Eta orduan bere narrazioak galdu egin dute nervioa galdu egin dute. Izenburuetatik hasita, azkenekoak dira la inmortalidad, la lentitud, la identidad y la ignorancia. Horiek dira tituluak, orduan. Bueno, aurrekoak ere, la insoportable, dago gaizki. La broma oso broma zehatza zen. Bai. Norbaitek kalderaren bat egin nahi baldin badu, altxa dezala eskua eta egin dezala galdera. Bestelanik jarraituko du galderak egiten, baina, aukera daukazuela zerbait galdetzeko. Jarraituko dut.
Hau da eskolan bezala, inork ez du galdetzen ezerrez, inor ez da ausartzen. Bueno, ausartzen baldin bada norbait, altza dezageskua. Oso ondo. Ba, adibidez, ez dakit, zergatik entzun behar duendik Enrique Iglesias alkatxofa batzuk iresten ditudan bitartean. Ez daukat eskubiderik ez entzuteko. Zergatik Euskal Irratiek ez daukate kuota bat eta telebistek euskal musika entzun dezagun. Zergatik ez dira erabaki batzuk hartzen, zona berdeak dauden bezala eta parkiak, hainbeste kilometro karratuko hainbeste, hizkuntzan eta hizkuntza zehatz batean egindako ekoizpenak eduki dezan lekua. Zergatik bestela ez duelako edukiko inon. Interneten, berdin, beste hainbeste ez. Orduan, baita ere iruditzen zait, kultur politikaren adar nagusi bat oso ahula daukagula, hizkuntzari lotua. Eta orduan bizi garela kolonizaturik, kulturalki kolonizaturik, eta gainera gustora gaudela kulturalki kolonizaturik, baina ez gaudela preso hartzeko gustora gaudela kulturalki kolonizaturik. Hau da, esango dugula, ai. Baina berez, gustora gaude. Bueno, gustora gaude, enterra dezagun geure burua pala batekin, umeek egiten duten bezala, hondartzan. Eta dedikatuko gea beste gauza batera, ez? Bai, hor badago, hizkuntzaz ari garenean, zertaz ari gara, ez da, atzo hori ere aipatzen gara. Adibidez, Zerkasek eta oso garbi esaten dute, eta nik hor nire zalantza dauzkat, idazle baten funtsa eta, dala lenguaia eta ez hizkuntza, ez? Hau da, momentu batean, kunderak bezala, aldatu dezakezu hizkuntza eta jarraitzen duzu idazle izaten, ze zure lenguaia da literatura. Ez? Tani behar bada, egun batzutan ados nago horrekin, eta beste batzuetan ez. Ezta? Iruditzen zait, hizkuntza hegemoniko batetik oso errez esaten dela hori. Baina nahazten dira gauzak, ez? Nahazten dira gauzak, eta azkenean hizkuntza hegemoniko eta ez hegemoniko, hizkuntzen artean ere badago botere harreman bat. Argi eta garbi. Eta botereak erabiltzen ditu hizkuntza bere helburuarentzat, ez? Modu malizioso eta batzutan oso zabar batian ere bai. Hizkuntzari atxikitzen dizkiogularik, hizkuntza bati berez atxiki beharko ez genizkioken ezaugarriak. Demagun, esaten genuen, ez? Mientras hablemos en un euskera tranquilo, todo irá bien, pero si hablamos euskera en un acento catalán, pues las cosas se podrían torcer. Hori, euskaraz ez dakien norbaitek esana. Bueno, Ioneskok idatzi zituen hori baino gauza askoz ere razionalagoak. Junckerrek berdin esaten duelarik, ez, hizkuntza inglesa ez da hemendik aurrera importantea izango, ze, claro, Brexitaren ondoren, orain hitzaldia hemendik aurrera frantsesez jarraituko. Hizkuntza ez da hizkuntza bakarrik, ez. Barrika batean dagoen whiskia ez da berdina, barrika horren egurra nolakoa den arabera. Eta ez da berdina kanzerra izatia edo minbizia izatia. Eta nik euki beharko nuke hizkuntza ez hegemoniko bateko hiztun bezala, minbizia izateko eskubidea eta ez kanzerra. Ez dakit erantzun dudan zure galdera zaila zelako ez, baina... Barkatu Ioneskok zer zatezuen, kai hontaz? Ez, bururatu zaite, Alonsoren hitzak entzutean, bururatu zitzaidan, zela la cantante, abeslari, emakume abeslari burusoilaren pasarte bat izan zitekeela. Ez, kasualidadea Ionesko Rumaniarra zan, baina frantzesez idazten zuen. Bai, ez hausnarketaren bat zuela horri buruz. Hizkuntzazari baizik eta bere absurdoaren teatroaren kontentzioaz, ez?
Beste galderarik badago? Zerkasek berak aipatzen duenean Extremadurakoa dela, 4 urterekin heldu zela Kataluniara, eta horregatik erraiak ez dakit zenbat kargatuko zitzaizkion 4 urte horietan, baina soldados de Salamina orduan ja sartu baldin bazioten 4 urte zituenerako, hau da, ironia erabilita oso deigarri egiten zaidala, edo aitzaki iruditzen zaidala, berak esaten duenean gaztelaniaz idatzi behar duela, baina are gehiago euskarara ekarri dut, bilatu dut pareko bat, saiatu naiz, eta berehala burura etorri zait ez dakit pareko zehatza den, baina burutik pasatu zait Kirmen Uribe. Kirmen Uribek nik pentsatzen dut 4 urte zituenerako euskara batua zertzen gehiegi ez zuela jakingo, eta izatekotan Ondarroako euskara ederrean hitz egingo zuela. Baina gerora, bere autofikzioan, Ondarroako euskararen arrasto handirik enuke esango dagoenik. Eta benetan galdera da, Javier Zerkasen erantzun hori onartzen baldin badugu, Euskal Herrira jaio aurretik etortzen diren pertsonek ezingo dute euskaraz idatzi edo ze bide eman ahalko zaie, hau da, berandu Euskal Herriratzen den idazlearekin zer egin behar dugu? Bueno, hor nik uste bakoitzak egin dezala nahi duna. Ez dago problemarik eta ez dago, ez? Batek esaten badu, niri erraietatik ateratzen zait hizkuntza hau, oso ondo, ez? Bere problema da edo bere erabakia da. Eta besteak esaten badu, Txekoslovakiakin, Txekoslovakiakin honeaino nago, eta beste hizkuntza bat erabiliko dut, ez? Orduan, bere eskubidea du, ez diot horri problemarik ikusten. Beste gauza bada, euskara batua dela eta, onera etorrita eta oraingo problemetara, hor ere uste dut atzeraka egin degula, nik garbi ikusten dut, Ibon Sarasolaren bitakora kaileraren bidetik, euskalki ez eta hitz egiten duenean, orain dela 50 urte izango dira, hasi ziren ikaragarrizko ahaleginak eta ikaragarrizko lana egiten euskara batua sortzeko, bestela, ja, hortaz bai seguru nagoela. Sortu ez balitz, ja, euskara adios, dagoeneko. Eta orduan hori sortzeko, sortu zen, eta hori nunbait jendeak desegin egin nahi du. Edo bada jendea desegin nahi duna. Orduan nik horri ez diot, ez hankarik eta ez bururik ikusten, eta ez dakit ze pasatzen den. Ez dakit nola itzuli leiken obra bat Azpeitierara. Por cierto, lehen esan behar nizuen, gaztelania ez dialaulako gauzak egiten. Atzo edo eraneun arketu zen el pequeño príncipe, en andalú. Bai, ikustekoa da, el andalú. Gainola jartzete, andalú, Honako hau, noabaita juten antokitan, printze txikiaren edizioa hizkuntzartakoa erosten du, eta baina andaluzia jateko amoratzen dago, beste hori erosteko. Omen dago. Bueno, bai, oain entak zen esaten. Bai, itxoen eske hemen paper guztian txukun azken entanan astuta. Naukan hemen aipamenen bat oso ondo zetorrena. Euskara batua da, zuk esan dezun Santi Leone. Artikulo bat, izena duna, maite ditut maite gure euskalkiak batua estaltzen didatenean. Eta dio, kondozu atzok errana da, euskalkiak sentimentuak adierazteko behar direla. Beraz, heldutan euskara batua erran nahi baita. Ikasi dugun guztiok, hobe genuke gaztelaniara bueltatzea, zer nahitarako balio duen hizkuntza ura utzia baitugu sentimentu kontutan maingu dabilen hizkuntza baten truke. Baina, hori nola esan lehike, ez? Euskara batuak ez duela balio sentimentuak adierazteko, ez? Orduan entzuten dira horren... Humorea egiteko ere, ez?
Ungara egiteko ere ez, eta, claro, orduan nik hor oso garbi ikusten dut, nahazten dirala euskara batua, euskalkia, euskara ona, euskara txarra. Claro, grazirik ez daukanak, bastu grazirik izango. Osea, ez hizkuntza batean, ez bestean. Hizkuntza ondo menderatzen ez dunek, kasu honetan euskara, ondo menderatzen ez dunek, ez du inolako grazirik izango. Zuen? Ez adiazkortasunik eta ez zer. Baina problema ez da batua. Problema hizkera da, hizkuntza da. Dena dela, erantzun aski sanoa eman zion Juan Luis Zabalak Azpeitiraren kontu horri. Ez dut uste gauzak gehiago dramatizatu behar dienik, inundik inoa ere. Hau da, esaten baldin badio, gaur egun erabiltzen den euskararen, edo idatzia, eta ez idatzia, gainontzeko ere, baldin bada, 95, bati okurritu baldin bazaio Azpeitirara egitea, egin dezala. Uste ez zaiola inolako importantzirik eman behar. Baina nik ikusten dut horren olako joera bar, ez da ez dute iruditzen. Olako zera badaoz eskalkietara. Olako planteamentuekin, nora juntarko benuke. Gipuzkoan asko zabaltzen ari da, moda badan, edo zer den jardun bada. Eta kalean gero eta sufrigaitzagoa egiten ari da. Bueno, ikusi bestik ez daude Twitterreko mezuak eta bar, hainbat gazteren eta dezenberen xatetan eta erabiltzen duten zera, ez da ez euskara eta ez da ez zertxura. Gertatzen da baita ere, eta hortaz kontziente izan behar dugu, hau fenomeno honeko orokorra badela, beste hizkuntzetan ere gertatzen den kontu badela, ez? Aldea zein da gurean eragin eta kalte handiago dakarrela beste hizkuntzetan baino, gaztelaniari ze kalte egiten dion, azkenean bizitasunaren zera bat edo. Hori da betiko kontua, claro, euskara dago, hola, eta ari batzutatik zintzilik. Eta orduan pon egin, claro, espainolari pon egin, eta ez da mugitzen horrez, Orduan, hori da kontua. Nik bai ikusten dut, lehen komentatzen genuen Bizkaiko batzar nagusiak egin zuten deialdia, oen dela 2 hilabete. Deialdi publikoa itzulpenak egiteko, boletina itzultzeko. Boletina. Hori beste gauza bat da. Hori bide beretidoa. Baina tipo batzuk bueno, bale, mandio harrika da, bale, jazta. Ez dut uste kalte berezirik egiten duenik ere. Deialdia egin. Horrek. Eta itzulpena egin behar da Bizkaierara. Hori, a ber. Hori ja beste pauso bat da, beste maila bat. Dena dela, lehen horren atzean dagoen kontu bat aipatzagatik, Xabik egin duen galderaren aretik eta Javier Ferkasen kontutatik 4 urterekin etortzen dela eta Javier Ferkasek behin baina goiotan esan adu baita ere, hori esan da gero, alegia gurasokin etorri zala, eta beriziki bete aipatzen du bera amona. Berak amonaren bidez ezagutu zuela txikitatik hizkuntzaren misterioa. Eta haren lilurak izan duela bizitza osoa. Eta nik uste dut hori bai dela elementu klabea ulertzeko persona baten jardunean jardun literarioan. Gironan izan edo Alemanira izan. Amona badago transmititzen diona eta nolabait geratu egin zaio. Eta hori da importantea. Gero azkenean esplikatzen dituenak jokabiduztik. Besterik gabe, datu biografiko hori eman, 4 urtekin etorri izan Barcelona eta katalana ikasizun, baina azkenean ez da kontu lokalizazio kontu bat besterik datetan eta tokietan. Baina bestia da importantea. Eta transmisio misterioaren, hizkuntzaren misterioaren transmisio horrek gero eragiten du datorrena. Zer gertatu zaio? Katalan ikasi duenean, oso txikitan ikasita ere, ez duela gozo hori aurkitu. Instrumentala bai, eta instrumentalki primeran funtzionatu dio, baina gero sortu egin behar da. Eta sortzerako garaian beste giltza bat hasten da klabearen bila.
bere klabea da amonaren giltza hura ia bilatzen duen. Eta segurazko ez du bilatuko. Diferentea diralako ja, denboraren poderioz. Beak ere, zerkasek ere aipatzen du hizkuntza txikien bentajak. ¿Ves? Esaten du, pensaría, si yo fuera un escritor en catalán o en vasco, pensaría que el inglés ha conocido, adibidez, casi infinitas transfusiones y que en esa lengua ya es muy difícil decir cosas nuevas. Mientras que en catalán o en vasco todo está por decir. Todos los mestizajes y revoluciones están por hacer y por tanto todo es posible. Bueno. Bai, baina bazpare berak aukeraren aurrean esan zuen. Donde está casi todo dicho. Bentaja asko dituzu, Nik nahi nuke zurian egon, baina nik bazpare beste aldetik jokoet. Arrazoi guztiekin, nahi dituen justifikazio guztiekin, baina. Badago beste ideia bat oso interesgarria dena, uste dut Arkaitzek aipatzen duela liburuan zehar, berak uste duela ezin dela izan elebiduna erdi eta erdi. Eta ez duela uste izan daitekela bat itzultzaile idazle erdi eta erdi. Batez ere, beraie dira erdi eta erdi diren itzultzaile idazle, itzuli izan dituzulako zenbait lan, baina elebiduna ezin da izan erdi eta erdi. Komplikatu iruditzen zait. Iruditzen zait beti azkenean badagoela izan zaitezke tarteka, eduki ezakezu impresioa, elebiduna zarela 50-50, baina momentu bat iristen da hizkuntza bat gailentzen dena nire ustez. Eta hor dago behar bada euskeraren arazoa ere, edo gu idazleon arazoa baita ere, momentu batean gu azten garelarik geure liburuak itzultzen. Gauza bat itzultzaileari sorzaizkion gauza askoren artean bat da jatorrizko obra ez dela existitzen itzulpena dagoen arte, ez? Hau da, kuadro bat originala da norbaitek falsifikatzen duenean, edo norbaitek kopia egiten duenean. Bitartean ez da originala, da. Baina ja norbaitek kopiatzen badu, argazki bat ateratzen badio, edo falsifikatzen badu, ja kuadro hori bihurtzen da jatorrizkoa eta besteak ez. Eta itzulpenekin antzeko zerbait gertatzen da. Oda, liburu bat jatorrizko bertsioa ez da. Liburu bat jatorrizko bertsio egiten du itzultzaileak. Itzulpena dagoenean, esan dezakezu, hau itzulpena da, eta hau jatorrizkoa. Orduan, gure arazoa zein da, arazoa, edo arriskua, edo joera, edo izan daiteke momentu batean, pentsatzea ja badakizu, liburu hau argitaratuko duzu 2015an euskeraz, eta 2016an gaztelaniaz. Eta behar bada, zer horrek itzuliko duzu, ez dagoelako dirurik itzultzeko. Eta orduan, itzultzen duzun bitartean aldaketak egiten dituzu. Eta aurrengo liburua idazten duzunean, kontzientzia horri eta aurreko liburuan egin zinituen aldaketak gogoan dituzulako, zenbait gauza idazten dituzu, edo ez. Zenbait arazo saiesten dituzu, edo ez. Zenbait gozamen ukatzen dizkiozu zeure buruari zaila direlako itzultzeko. Eta zuk etorkizunean egingo duzun lan hori aurreztu nahi diozulako. Bueno, orain ari naiz formulatzen, baina hau dena oso modu zibilinoan buruan txerta daiteke, eta modu inkonstiente batean garatu, eta momentu batean euskerazko jatorrizkoa pobretu. Edo esan dezakezu, euskerazko hartu, badaude tesiak, ja, hasi dira tesiak egiten konparatibak, ez? Euskerazkoa eta gero gaztelaniazkoa, ze aldaketa egin ditu autoreak. Autoitzultzaileen kasuan adibidez, ez? Eta ez ote da euskerazkoa prototipo bat. Renault Megana atera aurretik, dugu prototipo bat, eta gero publiko zabal hegemonikoari edatzeko produktu komertziala, ez? Bueno, hor ere badago zera hori, ez? Ni hor ikuspuntu horrekin ez dit esango, ezak oso ondo ulertzen diat ikuspuntu hori, baina ni nire kasuan, iruditzen zaitek, egon litekela arrisku handi bat, nik euskerazko testuan aurkitzen ditudan arazoak eta benetako arazoak direnak eta bat, nola gero gaztelaniaz itzulpen egingo dudan, han arazo horiek ez dituen gaztelaniak, orduan han konponduko ditut arazoak eta egingo dut testuan, euskerazkoan, azkenean arazoa ez da neurri batean ere, hizkuntzarena berea ere bada, eta orduan disiplina hori arazoa dagoen tokian erantzun bat bilatzeko hiri hizkuntzan berean
bilatzeko alegin hori nolabait ez den lausotzen. Ez ote den lausotzen, edo ez ote dagoen arriskua lausotzeko alegin hori. Eta orduan, originalaren kopia ez da lain kopia ere, askotan. Eta kopia nolabait esan dezagun hobetua gertatzen dela. Gerta litekeela eta gertatu izan dela behin baino gehiagotan. Orduan, nik ikusten diodan arazorik importantena hori dek. Eta, karo, hori nola, nik dudarik ez diat, gure bezalako hizkuntzetan hori gertatuko dela eta gertatzen segituko duela horrek, ez? Baina bestean ere pentsatzea eta hausnartzea interesean kontu badek, ez? Demagun, gure lanak ez direla itzuliko. Eta orduan, zorrostasuna bilatu behar dugula, esan nahi dugunaren eta adirazi nahi dugunaren zorrostasunak, gure hizkuntzan bakarrikan izango duela adierazpen bakarra, eta nik hori izan nahi dudala. Eta ez dudala biderik aurkitzen hori izateko, baina hori esan nahi dudala. Eta jakinaren gainean, nik esaten espaldin badut, inoko ez duela esango. Eta, klaro, ze gertatzen da, irudipena diat, justu momentu horietan sentitzen dela bat bere hizkuntzaren sortzaile. Bere hizkuntzarena ez, idazten ari den testuarena eta hor kontatzen ari den historiarena eta bar edo hor idazten ari den poemarena. Baizik eta hor momentu horietan sentitzen dela, hombre, hau ez dikino orain arte esan. Hori itzultzailei, 8.000 aldiz, gertatu zaizue, hau euskeraz, ez da sekula santan esan, baina nik esan behar dut. Baina guri entzaigu interesatzen, guri alrebez interesatzen zaigu. Baina esaten dezu, eta entzute euskerara entzuzen ere, etzegoena ekatzen dezu. Karo, hor ja, iaia psikoanaliziaren terrenoan sartzen gara, baina Italo Calvinok esaten bazuen, liburu bat irakurtzeko modurik onena, liburu hori bera itzultzea dela. Esan genezake hori aplikatuz, nor bere burua irakurtzeko modurik onena, nor bere burua itzultzea dela. Baita ere, ez? Pixkat kontra eginez, baina ados nago, handuk esaten duenarekin. Nik uste dut, hor, bere postura hortan, sortzen duela azken idazleak. Bai, baina itzultzaile batentzat hori problema bat da. Itzultzaileak nahiko luke hori guztia lehen esana izatea, berak bide beretik segia ahal izateko. Baina, bueno, dena dela... Nire batzute, hemen, denon artian, asmatzen dugun, baina... Gero, psikoanalizi ariketa horretan, polonirara itzultzen baldin baiteke lana ezingo dek hori egin, baina ezagutzen dituken hizkuntzetara egiterakoan eta itzultzailearekin harremanik suerte handia diat, gaztelaniara itzultzereko garaian, itzultzen didana egin, suerte handia Jesu-Kriston diskusioak izateko. Eta askotan elkarrekin azaletzeko ere bai, ez teki esan hau eta ez teki zer, eta bai, baina hemen etzeok hori, eta ikusenerekin hori, eta azkenean ire buruarekin egiten ditugu lanak, edo beste batekin. Eta beste batekin egiten da nien, eta bestea baino eoskorragoa hori bada. Orduan, oso debate polita sortzen dut. Eta horregatik jarri zidean behin berak izena Marqués de Purrustaz. Itzulpenetatik. Nola itzuliko zenukete gaztelaniara, Marqués de Purrustaz? Oino arba jarri beharko litzateke, ez? Bueno, norbaitek galdera bat egin nahi badu, hau da azken aukera, Azken aukera. Ez dut ikusten, ez? Nik egingo dizuet galdera. Stephen Hawkingekin hasi gara eta Stephen Hawkingekin amaituko dugu. Demagun, Stephen Hawking okertu egin dela. Eta 100 urte barru ez, 20 urte barru desagertuko dela lurra. Zer egingo zenukete? Koro. Festa.
itzultzenen hitzak ibiliko. Ez? Beste, Testa, oso ondo. Errepublika garaien baziren almazan handi batzuk eibarren, zutabe batean kontatu nuen baziren almazen handi batzuk errekak ondoa jozuten, erreka jozuten almazen haiek. Eta nagusiak, nehar esasi berrean, bere bezero guztia gonbidatu zituen, eta baita ere Eibarko bandan municipala eraman zuen, eta erderaz bota zuen esaldia, de reventa, que sea con música. Beraz, itzultzaile eta idazleen zareten aldetik zer egin beharko zenukide jai horretan, musika eraman ez? Ni jaia enuke itzultzaile jaia egingo. Ez? Ez dizut kontatuko. Bueno, natorri gara sekretua kontatzera, Bueno. Itzultzailea jende bigarren mailakoa, zozoa eta horrelakoa gara. Eraman beharko zen dituzke poetak, idazleak, Bai, poetaren bat, edo ez, musikariak, eraman beharko zen dituzke. Horrelakoa. Hori, ondo. Bueno, 100 urte barru ez dakigune zer gertatuko den, ez garelako seguroen hemen egongo, eskerrik asko etortzagatik, eta plazar bat izan da, konpartitzea momentu hauek eta liburu irakurtzea. Ia zer honik ateratzen dugun, hemendik. Eskerrik asko, zuei. Niri ere, bai. Bai, oain gontan, bai.